Eta aste honetan ere badira hainbat gai hitz egiteko, ez da? Nola? Ez, baina horretarako Miren Maider Ekine. Kaixo, ongi etorri. Kaixo. Esan dugu, udal eta foru hauteskundeak 2023 esan zegoen Maiderrek desiatzen dagola, berak adikzio moduko bat daukala. Badagoeneko murgilduta gaude, baina esango nuke ja ofizialki, ja murgilduta gaudela esango nuke ere orain dela aste batzuk. Baina Maider, ja, hasi gara, entzuten hasi gara ez da, zu bestea eta denak barruan. Eta ze erabilera mediatikoa hainbat gaien inguruan, eta hasi gara ja feria guztian. Erabatekoa. Nik pentsatzen nun, hala ere, ohikoa da elkarri mokoka aritzea, baina bai uste nun, alderdi batzuk nahiko seguru egongo ziala berea defendatzen eta nahiko oposizio honean zeudela berea defendatzeko eta listo, eta ez sestran sartzeko. Eta, ikusten dugu baiet, elkarri ari diela, naiz eta ultra hegemoniko izan da ere, horrek ez dakit esan nahi duen leku batzuetan hegemonia galtzearen beldurra duela adibidez EAJak eta horregatik Luk epaiketatik hasi eta etaren gaia ateratzera arte, edo jakinda ere hegemonia mantenduko duela, mina egin nahi dio aurkari zuzena izan daitekeen alderdi batik kasu honetan koalizio edo talde soberanista bati ez, EH Bilduri, ezakit. Edo nola ere, harritzen hauen beste kontua da, ikamika horiek oraindik etaren kontuekin eta lotuta egotea. Nik ez dut esaten gaia atera beharrez denik, gaia ateratzen den bitartean adierazten dulako oraindik existitzen den zerbait dela ez. Karpetazo eman nahi izan dunak eta gaia atzean utzi, ikusten dugu nola gero behin eta berriz ateratzen duten. Nine jarraitzea gatazkaz hitz egiten. Nahi iruditzen zait gatazka badala 10 urte eta gero oraindik kontu asko mahai gainean jarri behar dianak, gai pila bat landu, min pila bat itxi esanet, eta benetan esatet alde guztietako ez ari naiz, eta ni ezakit konturatu gehan oaintxo bertan 60 urteko borrokaldi armatu bat ez emateraino traumatikoa izan daitekeen gizarte batentzako. Horri buruz hitz egitea erabat zilegi iruditzen zait, kontua da ez dela ez bake prozesurik, ez dago ez pautatutako bide horririk, ez dago bizikidetzarako planik, eta aldiz gaia ateratzen da sestrarako. Behin atera dezatela benetan aritzeko horri buruz. Nik gainera, ez dakite, obsesio horrekin bat egiten dut Maiderrekin, ze ez dakite, olako betaurreko batzuk jartzen dituzu eta edozein titular, edozein txio, dena da mesfidantzatik, ez? Hau kanpainaren baitan etorreko da, ze ez dugu ahaztu behar erakunde publikoek ere alderdi politikoen zuzendaritza politikoa dituztela. Orduan, publikoa dena ez kanpainatik kanpo dago edo barruan dago, edo zeharka dator, edo zera, eta justuki ere, hain zuzen ere, etaren desegitaren urteurren honen baitan, hauteskunde kanpaina bete-betean lertu da, inoiz baina gehiago, batzurentzako desitxuratzea helburu duenez, irakurketa batekin izan daiteke, eta beste batzurentzako akaso biktimak berriz ere biktima egiteko, beraz, oso ertz arriskutsuak ikusten dizkiot pentsakera konkretu edo jakin bat izatea zaratago, ez? Bai, eta niretzako batez ere aukera galtzen nabarmen bat, ez? Hitz egin dezagun proiektu eta ez bai udal hauteskundeak dira, foru aldunditara edo batzar nagusietarako hauteskundeak dira eta Nafar gobernurako hauteskundeak dira. Eta ari dira, ez dut esango denbora galtzen, baina bai, erabat ez gure begirada desbideratzen, ez? Eta beste gai batzuetaz hitz egiten non ez den hitz egiten bakoitzak herriarentzat dituen egitasmoi buruz, ez? Eta niri iruditzen zait, konpontzeko gauza asko dituela herri honek, asko, tamalez, ez dela benetan serio hartzen, ez direla gai horiek benetan serio hartzen, eta erabiltzen direla, nola izaten dira prestidigitadoreak, ez? Osea, engainatzeko, ez? Osea, atentzia erabat desbiatzeko. Hauteskunde aurreko gareia izan beharko luke talde bakoitzak adierazteko zein den herri honentzako daukan proiektua, eta horren arabera eztabaidatu eta erabakitzeko.
eta berriz ere erabiltzea testosterona maila horrekin, ez? Nik handiagoa duzu baino eta ez dakiz eta olako haiekin, ni erabat, osea, esaten du, berriz, oraindik horrela, ni pereza izugarria ematen dik. Ni hor dik. Mirenekin ados nago ze, lehen EAJ aipatu ez, baina berdin esan ezake EH Bilduren erantzuni buruz, ez, iruditzen zait, berriro, estrategia politiko oso epe motzekoa, berriro ere gauza bera erantzun behar izatea eta berriro ere justifikazio berdinak ematea eta barta. Gero ikuste dituzu, batez ere hiriburuetako alkategaiak, eta esango nuke nahiko EH Bilduren aldetik nahiko perfil soziala dakatela, ez daudela hainbeste naziogintzari lotutako ardatz batean. Rocío Gasteizen, Maria Bilbon, Juan Carlos Izagirre ere oso diskurso sozialarekin iruditzen zait etxebizitzaren historiarekin eta hori guztia. Joseba Siron, Iroina berreskuratu nahian, uste aldagai asko dituztela diskurso sozial bat mahai gainean jartzeko eta inkluso hori izan dela apustua eta gero, azkenean inertzian janditula ebai berriro. Inkesten baitan hitz egin duzue leheno ere bai, ez dakigula akaso gai batzuk ateratzen diren beti boto emaleen inguruan, ez da? Zalantzan inkestak ateratzen dira, batzuetan gorakada, bestetan berakada, bestetan mantentzen dela. Joku hortan sartzen ganen, oraintxe esan dituzu hiriburuak. Hiriburu batzuk, badira esaten dutenak lehia dexente estua izango dela, gero inkesta batzuk ateratzen dira esan ez joko hortan, ez da? Inkesta joko hortan ere ze garrantzi duten jendearen aurre iritzirako, edo akaso ez hainbeste. Bai, azkenean, gehiengoak ez du bozka emateko erabakia hartu, abstentzioa izugarria da, baita udal hauteskundeetan, baita oso hurbiletik ditugun gai horietan ere abstentzioa oso handia da, eta batzuek hori erabili egiten dute. Orduan, egon baldin badaiteke norbait zalantzan bozka eman edo ez eman, ez badiazu nahi emango nahiago dute ez ematea, eta hori ere erabili egiten dute. Orduan, batzuen aldeko bozka nola usatu, harretaz gaizki hitz eginez. Baina, nik uste dut, izan barko genukela alako heldutasun bat, ez? Hori, berak esan du bezala, siestro horiek baztertu eta hitz egin dezagun ze proiektu ditugun herri honetarako, ez? Da nik uste dut, pentsatzen nuen hautagai asko emakumezkoak izanik, alderdi ezberdinetan eta horrela, sumatuko zela, aldea sumatu egingo zela. Hautagaietatik aldea ere hirutik bat da emakumea, ez da? Nik inpresioa dakat emakume hautagai asko ikusten ari gehala, baina ia inoiz baino gehiago alderdien aparatuak eukitzen ari diala protagonismoa. Eta horrek adierazten du alderdiek itxura aldaketa bat egin nahi bai izan baldin badute ere, baina ez baino argiagoa gelditzen dela, botere egunetan gizonek beraien tokiak kentzeko ezakatela, alde batera uzteko ezakatela inungo intentziorik. Horren nik ulertzen dut, Egibar batek hitz egin berri izatea, Ortuzar batek hitz egin berri izatea, Eneko Anduezak hitz egin berri izatea, ulertzen dut hitz egitea Arnaldotegik, Arkaitz Rodriguezek, Peio Txandianok, baina, joder, eske dena gizona dira. Ez, orduan, zergatik ezin dute buelta bat eman horri pentsatu dezatela horri buruz. Eta orain noski analiziaren unea, analizi sakona eta beti ere zorrotza, Ekil doktorea. Eta piano hau entzunez, eta hobi komunak ikusita nola ez zaigu uzkurtuko bihotza, Gerra Zibilaren ondoren oraindik ere argitzeke daukagun honetan, baina izue, titularrek bestelako kontuak adierazten dizkigute, ze arantzadikoak lanean ikusten baldin baditugu ere, lerroburuetan ondorioztatu dugu, aintzane zenarrok berak buzoa jarriko duela aurrerantzen eta gainera indusketak igandetan egingo dituzte, igandetako teleberrian izan dugulako honen berri. Si yo hago esto, estoy haciendo daño, estoy Baina hau egin, ala bestea egin, zein da hauteskunde honetako, hauetako
zioa ez da gauza berria, eta sigla horiek behin eta berriz irakurri, entzun, ikusi, zer gertatzen ari ote da kontu guzti honekin? Aizue, pentsara hasi ote dizue Arantzadi versus Gogora hauteskundeen kanpaina aurreko aldi horretara bagoaz eta berriz ere, orain, hobi komunen auzian lehen lerroan Gogora? Hausnarketari amaiera emateko eta norberak bere iritzi kritikoari auspua eman diezaion, aizue, Sevillan ez daukate inolako arazorik esateko kolumbarioa eraiki dela hobi komunetako indusketak Arantzadik egin dituelako eta han, badirudi, ez dagoela inolako arazorik non eta Sevillan. Eta bai, gaur pixka bat sensible etorri naiz, aizue inteligentzia emozionala ere badaukagulako, emakumeok gehiago akaso, baina aizue ez dagoelako eskubiderik eta ez delako zilegi hauteskunde kanpainan beste behin ere zauriak berriz ere ireki eta akaso erabilpen politikoa ematea zauri batzuei ala bestei are gehiago oraindik ere duela mende bat gertatutako sarrasketa genozidio handi hori oraindik ere kapitulua zabaltzeke erdizka zabalduta eta kasualitatez Araba, Bizkaia eta Gipuzkoan ez dena bat ere ondo edo gardenki gestionatzen ari. Hala bazan eta ez bazan, hauteskundeak herriko plazan.